Nik esan nahi dizuedana da neurri batean, nolabait ere nire aportazioa, nire ekarpena, bera nola ezagutu nuen edo, ez? Eta kuriosoa dan bezala, gauza dana modun, apur bat izaten da, proiektu baten bidez, ez? Gero ja proiektu hori hor daukagu, airean, eta oraindik ere, bideratzeko, ez da? Baina hori da politena, nola sortzen dan, ez? Nola persona bat ezagutzen dan, eta nola persona baten gana gerturatzen zaren, ez? Pixka bat ezagutzeko. Eta nik hitz egin dezakedana, gure Joxanen inguruan, bereziki da, lehen hor, haitu gea apur bat hitz egiten bere doaiez, bere talentuez, eta argi eta garbi dago, ez da? Nik behintzat ikusten dudana da pertsona bat, bere lenguaia zein dan, ez? Modu honetan, berak aitzera ematen du edo adierazten du, zein dan bere lenguaia, ez da? Berarena da, pintura eta berori horrela adieraztea, ez da? Bere barruko mundua, ikusten dezu edano, kolore, forma anitzen, batura bat dela, Orduan, nik ikusten dudana eta berarekin izandako esperientziaren arabera ikusten dut gizon apal bat. Eta niretzat gizon handi bat. Entzun baino gehiago, aitzen dakiena, niretzat oso importantea, eta arreta eskatzen duen pertsona bat dela. Eta nik, bere kuadroak eta ikusten ditudanean, pixka bat gustatuko litzaidakena da, galdetzea, danok, berak ere hitz egin dezan, eta pixka bat, honen argibide pixka bat eman diezagun, Joxan, hau dana ikusiz, hau dana badakite zuke erditu dezun neurrin, ze gai jorratzen dezu zuke honen bidez. Neukola esan baino, gero ja itzeingo dugu, ez? Baina, ze gai jorratzen dezu genialen edo zer gai kezkatzen zaitu gehien? Bueno, imaginarioa, eraikuntza da, argi ikusten da. Eta nolabaitz, hori, arte reala danetako zuri transformatzen dutzun eraikuntzak, ez? Eta, pixkat hor saiatzen naiz, hiri imaginario bat egiten, ez? Hiri honek adibidez badu zerbait momentu jakin baten guk hiri hori birrindu edo gutxienez eraldatu egiten degunarekin edo zuk irudikatzen dezun beste ezerekin, beste proposamen bat eskaini nahi dezu horren aurrean, ez? Nolabait da, nire bizitza dago horrez, arkeologia badago, kapak jutezea ipintzen, gauza batzuk ezabatu, beste batzuk barriak ipini, bizitza bera. Koloreek eta ere bai ikusten dugu kolore anitz asko daudela, ez da? Koloreak berak badauka esan nahi bat, esan nahi dute simbolistagoa edo bere hortan koloreak aukeratzek ez du inungo zer ikusi? Dauzkaten pinturakin. Txuri beltzean belantzen dut. Noiz da hemen ez ekarri halako kuadrorik. Bueno, ez dakit, kolore honek, bizi honek, niretako adierazten dau hiri mugikor bat, ez? Bizixia, ez? Aldakorra. Lerroak deitu dezu oraingo erakusketa hau, lerroak zer adierazten du zuretzat? Lerroak, da mugitzen dan punto bat, ez? Punto batetik hasten da dana. Bizitza be hortik hasten da, ez?
Eta, bueno, lerroak gaindituz eta bueno, grafismoak sortzen diaz, eta hortik, konstruzio batzuk. Esan dezakegu, bai Gernikan aritu zarela, baita ere juntzian Parisia, gero ere bai orain Madrilen ere egin dezu beste erakusketa bat, eta erakusketa horrek arrakasta handia izaten ari da. Itzegiguzu pixka bat, azkenengo ekarpen honetaz, pixkat Madrileko guztia zati pentsatzen dut, oso intentsua izan zela hori, eta guztiontzat oso atsegina gainea, ez da, orduan? Pixkat esaiguzu hor, ze bizi izan zen du? Bueno, oso proposamen edarra izan zen, ez? Eta uda aurretik deitu zidaten, eta eukido oso epe motza prestatzeko. Baina, bueno, nik uste dut oso kuadro freskoak eta eroan ditu dala, eta, bueno, kritika hona eukidot, oso hona. Zeu, asebetea geratu zea, ezta? Bai, posik, no. Ondiokan jarraitzen dau erakusketak, 20 egun luzatu doztei, eta, bueno, posik. Bai, demagun, inork pentsatuko balu, joatean Madrilea, non aurki dezake berori? Dago 22 Kalia Concepción Jerónima. Galeria APA. Galeria APA, oso ondo. Bien, lerroak, oso gauza iradokikorra, gauza berezia, eta lerroak horren arabera, nik ere, baliatu naiz pixka bat, berari olarki bat idazten. Eta, bueno, berori irakurriko diot, niretzat opari izan den bezala berori, neuk zuri opari egingo dizut. Nora zoaz. Nora zaramatza itxas zerutiarrak. Gogoak berak aginduko balizu bezala. Azaleratu zoaz, azalezin zena. Zure larruz eta barruz azaleraturiko unibersoa. Zure sorkaria, kreatura berria, agertuz doa. Haren negarri xila somatzen duzu. Zilborrestea ez da antzematen, baina jada luzatu da.